Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko bozemailearen agerraldira. Gaurko edukia ez da ohikoa izango, izan ere Gobernu Kontseiluaren berri bihar emango dugu ohar bidez eta gaurkoan soziometroaren berri emango dizuet. Badakizue, etxe honetan ohikoa dugula soziometroa egitea, jakiteko zeintzuk diran gipuzkoarren kezka nagusiak eta zeintzuk diren ikusten dituzten behar nagusiak gure politika publikoak ere horretara bideratzeko behar bada. Gure politika publikoen egokitasuna baloratzeko ere tresna ezinbestekoa iruditzen zaigu. Txostenak eskuragai izango dituzute, prentsa oharrarekin batera pasako zaizkizue, baina multimedia web orrian ere, eskura izango dituzue txostenak. Guk, bai ikusi duguna da, eta aurreko balorazio bezala izan da, herritarrek, gipuzkoarrek lehentasun nagusi bezala dutela COVID-19 eta ekonomia eta etorkizuneko proiektuak, eta beraz guztiz lerrokatzen direla Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrera eramaten dituen politika publikoekin. Beraz, zentzu horretan, gustora gaude, inkesta honen emaitzei dagokienez. Fitxa teknikoa azalduko dizuet. Inkestari dagokionez, 1400 elkarrizketa burutu dira Gipuzkoan zehar hor badakizue eskualde, herri, sexu eta adin desberdinak hartzen direla aintzat. Inkesta azaroaren 24tik abenduaren 1 bitartean egin zen eta telefonoz egin ziren guztiak. Bataz bestez, 8 minutuko iraupena izan zuten elkarrizketa horiek guztiek. Hizkuntzaren ikuspegitik ehuneko 42,9tik euskaraz erantzun zuten eta gainontzekoek gazteleraz. Beraz, herritarren kezka nagusiak leheno aipatu dizuedan bezala, zaurgarrienak zaindu, ekonomia eta etorkizuneko proiektuak. Horiek dira gipuzkoarren kezka nagusiak soziometroan argi azaltzen direnak. Baina datuak eta portzentajeak emanez, Gipuzkoan dauden arazo nagusiak identifikatzeko eskaera luzatzen zaienean, ehuneko 25,3k esan du COVID-19 gaitza dela arazo nagusia, ehuneko 21,5ek langabezia eta enplegua bultzatzea, ehuneko 11,5ek krisi ekonomikoa. Eta maila baxuagoan, osasuna ehuneko 4,3k, Osakidetzan hobekuntzak egitea ehuneko 3,9k, adostasun politikoa ehuneko 2,3k eta abar. Hori portzentaiei dagokienez, portzentajei dagokienez, gero kezka maila eskatzen dugunean puntuz puntukoa alegia 0 eta 10 bitartean, neurtu egiten dugu zein den kezka, eta hor ere COVID-19 gaitza eta ekonomia dira maila altuena lortzen dutena gipuzkoarren artean edo lortu dutena. Kasu honetan COVID-19ak 8,10, egoera ekonomikoak 7,89, ongizate emozionalak 7,96, gizarte desberdinkeriak 7,93 puntu, enpleguaren kalitateak 7,91 puntu. Atzetik beste hainbat gai garrantzitsu, besteak beste klima aldaketa, genero berdintasuna, etorkizunari buruzko ziurgabetasunak, gizartearen zahartzea eta abar. COVID-19ari dagokionez lehentasunak ezartzeko eskatzen zaienean edo zeintzuk iruditzen zaien direla landu beharreko ildo nagusiak, argi diote pandemiaren aurrean zaurgarrienak diren sektoreak babestu behar direla. Horixe da lehentasun nagusia gipuzkoarrentzat. Eta puntuz puntu mailakatzeko eskatzen diegunean, diote adinekoak babestea dela lehentasun nagusia, 8,94 punturekin, krisiak gehien kolpatu dituen sektoreei laguntzea 8,78 puntu, kalitatezko enplegua sustatzea 8,65, desberdinkeriei aurre egitea 8,53, ekonomia sustatzea 8,5, Europako funtsak erakartzea 8,49 eta etorkizuneko proiektuetan inbertitzea 8,33 puntu. Beraz, sektore zaurgarrienen defentsarekin batera, ekonomia eta etorkizuna dira lehentasun nagusiak, ildo horietan lan egiteko eskatzen diete gipuzkoarrek aldundiari. Gaitzaren aurrean norbanakoaren egoera zein dan, kezka maila zein dan galdetzen diegunean. Gipuzkoarren diote, haien kezka maila gaixotasunaren aurrean, arriskuaren aurrean kezka maila 8,04 puntukoa da. Herritarren 49,8k dio lehengo normalitatera itzuliko garela, baina denbora galdetzen diogunean, alegia zenbat denboraren buruan bueltatuko geran lehengo egoerara, 22 hilabeteko tartean itzuliko garela dio gipuzkoarren gehiengoak. Erakundeei dagokienez, COVID-19aren inguruan egindako lanaren inguruan ere galdetu diegu, eta Gipuzkoako maila instituzional guztiek gainditu dute proba edo gainditu dute langa krisiaren testuinguruan. Puntuazio altuena dutenak udalak dira, 6,17 puntu jaso dituzte, eta gertutik Eusko Jaurlaritza 6,14 punturekin, eta Gipuzkoako Foru Aldundia 6,12 punturekin oso nota antzekoa lortu dituztelarik. Azkenik, Estatuko Gobernuak 5,3ko balorazioa eskuratu du galdeketa honetan. Konfiantzari dagokionez ere, antzeko emaitzak lortu dituzte erakundeek. Udalak dira konfiantza gehien duten erakundeak, administrazioak 5,83, eta ondoren aldundia 5,56 punturekin, eta Jaurlaritza 5,49 punturekin. Azkenik, Espainiako Gobernuak ez du 5 puntuko langa gainditzen, eta 4,04 punturekin geratu da. Etorkizuna eraiki zen inguruan ere galdetu dugu. Herritarren balorazio ona lortu du, bataz beste 6,72ko balorazioa eskuratu baitu, eta herritarren 94,8k du Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimen honen berri. Ekonomiaren inguruan ere galdetu dugu, zein den beraien egoera pertsonala, Gipuzkoaren egoera pertsonala ekonomia arloan. Gipuzkoarrek oro har 6,25 batekin klasifikatzen dute beraien egoera ekonomikoa, alegia beraien egoera ekonomikoari 6,25 puntu ematen dizkiote. Gehiengoak dio iragan hurbilarekin alderatuta, alegia COVID-19aren aurreko egoerarekin alderatuta, antzera jarraitzen duela, alegia Gipuzkoarren 58,2k dio antzera jarraitzen duela aurreko egoerarekin alderatuta, baina gehiago dira egoerak okerrera egin duela esaten dutenak, 28,7k, hobera egin duela diotenak baino 12,5ek hala baitio. Diru baliabidei, edo baliabide ekonomikoei dagokienez, ekonomiaz ari garenez, 56,4k dio arazorik gabe iristen dela hilabete amaierara, 23k dio zailtasunekin, edo arazoekin iristen dela hilabete amaierara, eta 1,9k ez dela hilabete amaierara heltzen. Etorkizunera begira, 61,2k uste du egoerak antzera jarraituko duela, 14,7k egoerak hobera egingo duela, eta 17k okerrera egingo duela egoerak. Hori bakoitzaren egoerari dagokionez. Eta egoera orokorrari dagokionez aldiz, ia erdiak 47,1ek uste du Gipuzkoako ekonomiak okerrera egingo duela, eta 26a bakarrik, 26 bakarrik ageri da baikor. Gainera, 10tik 8k uste du datorren urtean ez dugula berreskuratuko COVID-19 aurreko egoera. Bloke politikoa, honen inguruan ere galdetu dugu soziometroan, ohi bezala, arlo politikoari ere erreparatzen dio inkesta honek, eta eskatu diegu ere zein den beraien balorazioa batzar nagusietan ordezkaritza duten alderdi politikoei dagokienez. Puntuazio edo maila ere eskatu dugu, EAJ P N V-k du balorazio altuena, 5,8 punturekin, oso gertutik EH Bilduk 5,76 punturekin, PSE Euskadiko Ezkerrak 4,82 puntu jaso ditu, Elkarrekin Podemosek 4,51 eta Alderdi Popularrak 2,23. Gogora ekartzen dut, puntuazio hau eskatzen duguna 0 eta 10 bitartekoa behar duela. izan. Gainontzean, aldundiari dagokionez, balorazioa eskatu diegu ere. Eta zeintzuk diren alor azpimarragarrienak Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, eta edo gehien baloratzen dituzten alorrak, eta dira profesionaltasuna, kudeaketa, zintzotasuna eta adinekoen inguruan egiten dugun zaintza. Horiek dira gipuzkoarrek Gipuzkoako Foru Aldundiaren lan ildo nagusian azpimarratzen dituzten baloreak edo gehien baloratzen dituzten alorrak. Herritarren 10tik 4k aldundiaren eta egiten duen lanaren irudi ona du, 29%, eta beste 4k ez ona ez txarra, 40,7%. Oposizioaren kasuan, balorazio positiboak baxuagoak dira. 18,7k uste du lan ona egiten ari direla, eta 45ek ez ona ez txarra. Nortasuna edo izaera politikoaren inguruan ere galdera egin dugu. Nortasun nazionalari dagokionez, Gipuzkoarren erdia euskalduna bakarrik sentitzen da, 49,4, 16,9 berriz euskaldunagoa espainiarragoa baino, biztanleen ia laurdena euskalduna bezain espainiarra sentitzen da, 23,5, eta azkenik, espainiarrak bakarrik sentitzen direnak 1,4 dira, eta euskaldunak baino espainiarragoak 1,3. Erakundeetako arduradunen lana ere neurtu dugu soziometro honetan. Lehendakariak du nota altuena, 6,01, Gipuzkoako diputatu nagusiak 5,77 puntu lortu ditu, eta Espainiako gobernu presidenteak 5,22. Botoari dagokionez, datozen foru hauteskundeetan zer nolako boto asmoa duten galdetu diegu gipuzkoarrei, eta EAJ P N V-k irabaziko lituzke berriro ere hauteskundeak, botoen 36,9rekin, puntu bat gehiago, ondoren EH Bildu 33,5arekin, 1,6 puntu gehiago, gero PSE Euskadiko Ezkerra 15arekin, 2,3 puntu gutxiago, jarraian Elkarrekin Podemos botoen 8,6arekin, 0,4 puntu gutxiago, eta azkenik Alderdi Popularrak 3,8 lortuko luke, puntu bat gutxiago. Batzarkide kopuruari dagokionez, kopuru horri begiratzen badio, EAJ P N V-k 21 batzarkide izango lituzke, bat irabazita, EH Bilduk 2 irabaziko lituzke eta beraz 19 batzarkide izango lituzke, eta ondoren PSE Euskadiko Ezkerrak 2 batzarkide galdu eta 7rekin geratuko litzateke, Elkarrekin Podemosek bat galdu eta 3 ordezkari izango lituzke, eta Alderdi Popularrak daukan batzarkidea mantenduko luke. Bien, les decía en relación al sociómetro que hemos conocido, que hemos encargado en la Diputación Foral de Guipúzcoa, que es algo habitual que solemos hacer para medir cuáles son las inquietudes de guipuzcoanos y guipuzcoanas y saber también por dónde quisieran dirigir las políticas públicas. Es algo que solemos hacer de manera habitual también para medir la temperatura de la ciudadanía. Debemos decir que las prioridades principales de guipuzcoanas y guipuzcoanos son proteger a los colectivos más vulnerables, economía y proyectos de futuro. Es ahí donde ponen el acento guipuzcoanos y guipuzcoanas en este sociómetro. En concreto, los guipuzcoanos consideran que los ámbitos de trabajo a priorizar en esta situación de crisis son la protección a las personas mayores, que es la que ha conseguido la puntuación más elevada, con 8,94 puntos. El apoyo a los sectores más castigados por la crisis, con 8,68 puntos. Fomento del empleo de calidad, 8,65 puntos. Lucha contra las desigualdades, 8,53. Promoción económica, 8,5 puntos. Captación de fondos europeos, 8,49 puntos. Y la inversión en proyectos de futuro, 8,33. Consideramos que la Diputación tiene sus proyectos estratégicos perfectamente alineados con estas inquietudes y prioridades que quiere establecer también la ciudadanía de Guipúzcoa y, por lo tanto, en ese sentido, satisfacción por la coincidencia en Tanto en el diagnóstico como en las herramientas que debemos poner en marcha de cara al futuro. Se han realizado 1.200 entrevistas en Guipúzcoa, evidentemente teniendo en cuenta personas de diferentes comarcas, de diferentes sexos, municipios y edades. Las entrevistas se realizaron entre el 24 de noviembre y el 1 de diciembre y la duración aproximada de cada una de ellas ha sido de 8 minutos. Está claro en cuanto a los contenidos de la encuesta que la mayor preocupación es el COVID y sus consecuencias económicas. Son los mayores problemas que identifica la ciudadanía guipuzcoana. El 25,3% de la población de Guipúzcoa considera que el COVID-19 es el principal problema actual. 21,5% señala que es el desempleo y el empleo y el 11,5% la crisis económica. Le siguen en un nivel mucho más bajo las mejoras en Osakidetza, la salud o el consenso político. En cuanto a la enfermedad propiamente dicha, de 0 a 10 en la puntuación que hemos pedido que realicen, el miedo que tienen o la preocupación que tienen de contagiarse es de 8,04 puntos. El 59,8% de la población cree que volverá a la normalidad tras superar la pandemia, pero en un plazo de 22 meses, no antes. Atendiendo al papel de las instituciones en este contexto de crisis, tanto sanitaria como económica, aprueba el papel de las instituciones. La nota que da la mayor puntuación la obtienen los ayuntamientos con 6,17 puntos, seguidos por el Gobierno vasco con 6,14 y la Diputación Foral de Guipúzcoa con 6,12, que obtienen calificaciones muy similares. Finalmente, el Gobierno del Estado obtiene una valoración de 5,3 puntos. El nivel de confianza también es parejo, es decir, la mayor confianza la depositan en los ayuntamientos con 5,81 puntos, Diputación con 5,56, Gobierno vasco 5,49. Finalmente, el Gobierno del Estado no aprueba la nota y no supera la barrera de los 5 puntos y se queda en el 4,04. La segunda mayor preocupación de la ciudadanía es, evidentemente, la economía. Mayor preocupación y mayor problema. Le otorgan una nota de 6,25 puntos a la situación económica personal que están viviendo en este momento, en comparación con el pasado reciente. Consideran que se encuentran en una situación similar a la anterior, el 58,2% lo considera así, el 28,7% considera que su situación personal ha empeorado y el 12,5% considera que su situación personal ha mejorado con respecto a la situación anterior al COVID. 56,4% dice llegar a fin de mes sin ningún problema, 23% de la ciudadanía tiene problemas para llegar a fin de mes y el 1,9% no consigue llegar a fin de mes. De cara al futuro, el 61,2% de la ciudadanía considera que su situación económica personal seguirá igual, el 14,7% considera que va a mejorar y el 17% considera que va a empeorar. En el bloque político hemos realizado también una consulta de cuál es la valoración que realizan en relación a los partidos políticos. EAJ-PNV es el partido mejor valorado con 5,8 puntos, le sigue EH Bildu con 5,76, el Partido Socialista con 4,82 puntos, el Elkarrekin Podemos con 4,51 y Partido Popular con 4,51. Atendiendo a la Diputación, hemos preguntado también cuáles son los valores que más o mejor consideran desde el punto de vista de su labor y las características mejor valoradas por parte de la ciudadanía en relación a la Diputación Foral de Guipúzcoa son la profesionalidad, la gestión, la integridad y el cuidado de las personas mayores que realiza. En relación a representantes de las instituciones políticas, el lehendakari Iñigo Urkullu es el que obtiene mejor nota, con 6,01 puntos, seguido del diputado general de Guipúzcoa, Markel Olano, con 5,77 puntos, y el presidente del Gobierno español, Pedro Sánchez, con 5,22 puntos. En relación a la identidad nacional, la mitad de la sociedad guipuzcoana se siente solamente vasca, el 49,4% lo considera así. un 16,9% más vasca que española. Por otra parte, casi una cuarta parte de la población se siente tan española como vasca, 23,5%, Y por último, quienes se sienten solamente españoles son el 1,4% y más españoles que vascos el 1,3% de los encuestados. La encuesta también ha preguntado, evidentemente, por la intención de voto de cara a las próximas elecciones forales. Sería EAJ-PNV quien volvería a ganar las elecciones con el 36,9% de los votos, seguido de EH Bildu con 33,5%, Partido Socialista con el 15%, Elkarrekin Podemos con el 8,6% y el Partido Popular con el 3,8%. En relación a los escaños, EAJ-PNV obtendría un escaño más que en la actualidad, EH Bildu ganaría 2 escaños, el Partido Socialista perdería 2 junteros, Elkarrekin Podemos perdería un juntero y el Partido Popular mantendría el que tiene actualmente. Bien, ese es el resultado del sociómetro que hemos elaborado en Guipúzcoa. A partir de ahora, evidentemente, las preguntas que me quieran formular, estaré encantada de contestar. Pero antes de eso, Gabonak ate joka dauzkagu eta urte oso gogorra izan da aurtengoa, danontzat, eta nik eskerrik beroenak luzatu nahi dizkiet aldundiko langile guztiei. Ahalegina sekulakoa izan da, eta nik uste benetan Gipuzkoako Foru Aldundiak zerbitzu oso ona eman duela denbora honetan guztian. Oso harro gaude egindako lanaz. Nekez egin zitekeen lan gehiago, beraz esker ona luzatu nahi diet etxeko langile guztiei, baina baita komunikabideei ere zuen lankidetza eta elkarlana ezinbestekoa izan baitugu, eta neronek ere zuzenean, bozemaile bezala zuen lankidetza ezinbestekoa izan da guk hemen komunikatzen genuen oro jendartean zabaldu ahal izateko. Eta behin hori esan da eta eskerrak eman da guztiei, noski gabon zoriontsuak danoi, etxekoekin goxatu, elkar zaindu eta urte berri on danoi. Galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Yo quería preguntar sobre ese 23, dice, hay un porcentaje, dice que es del 23, que tienen problemas para llegar a fin de mes. ¿Ese porcentaje ha subido con relación al último sociómetro? Ez daukat hemen datua, baina konparaketa egingo dugu eta pasa, no tengo aquí el dato, pero haremos la comparativa y se la haremos llegar. Y luego, cuando se habla del 59,8% de la población que cree que se va a volver a la normalidad en 22 meses, ¿qué ocurre con el 41,2% restante, que no cree que se va a volver a la normalidad o no se puede llegar a esa conclusión? Bueno, consideran, vamos a ver, voy a buscar el dato. El cincuenta y, bueno, el porcentaje que ha citado considera que vamos a volver a la normalidad, el resto considera que no lo vamos a hacer. Y luego, a mí lo que más me ha llamado la atención particularmente es el plazo en el que consideran que vamos a volver a la dichosa normalidad, que es de 22 meses. Pero insisto, el dato son esos dos, los que consideran que vamos a volver a la normalidad, y el resto considera que no. Bestelakorik? Bai, bueno, alde batetik, hor diputazioak egindako lanen inguruan, gehien bat jendean, kontuen artean, adinekoen zaintza falta, eta nahiko erabakikoa ematen du, azkenean, azkenengo urtetan, egon diren, protestak eta abar, justo diputazioekin, pixka bat horren inguruan izan direlako, ze, ez dakit hori. Guk balorazio hori gipuzkoarrek egiten dutenean, alegia Gipuzkoako Foru Aldundiak zaurgarrienen inguruan egiten duen zaintzari dagokionez, guk horri logika bat ikusten diogu. Bai ikusi dugu aurrekoetan ere, balorazio oso positiboa jaso dela adinekoen zaintzaren inguruan. Horrek ez gaitu harritu ez da gutxiago ere. Beste gauza bada, egon daitekeen langileen artean egon daitezkeen aldarrikapenak, baina zaintzari dagokionez alegia Gipuzkoako Foru Aldundiak adinekoen zaintza baloratu dute, horrela jaso dute espreski, gipuzkoarrek. Profesionaltasuna, zintzotasuna eta kudeaketarekin batera. Bestelakoak egon daitezke, baina kasu honetan zaintza nabarmen, azpimarratu dute. Ba, buruz, nik esango nuke duela, creo que fue, estoy hablando de memoria, pero creo que fue hace un año más o menos. Badago, 2019 apirilekoa Bai, oso mikrofonoari mesedez, bai. 2019ko apirila edo horrelako zerbait izan daiteke. Mira. Nik aitortuko dut datei dagokionez ez daukadala burua oso argia, baina ikusita ere azkeneko urte honetan maiatzean egin zen azkena, begira. Hori da. Azken urte hau hain intensoa izan da, denbora arrapalada baten pasa dala eta beraz denborari dagokionez ikuspegi oso argirik ez daukat momentu honetan. Galderaren bat Aitor, uste baietz? Bai. Bai, Ikerrek Cadena SERetik bi galdera ditu. A ver, lehenengoe, ¿con qué posición afrontáis la reunión del LABI a 48 horas de la Nochebuena? Europa cierra y de momento en Euskadi hasta la fecha se permite celebrar la Navidad, siendo como muestra el sociómetro la principal preocupación de los guipuzcoanos. ¿Apostáis por mantener lo anunciado o por endurecer las medidas? Bueno, labi politikoa gaur arratsaldean bilduko da, dakizuen bezala, baina goizez labi teknikoa biltzen da eta labi teknikoak txosten sanitarioa egiten du, txosten zientifikoa egiten du, txosten horretan oinarrituta gero hartzen dira erabakiak arratsaldez. Beraz, txosten hori jakin gabe nik ezin dut aurreratu, eh? Hori ezinbesteko tresna dugu, alegia labi teknikoak egiten duen datu bilketa zeintzuk izan daitezkeen, zein dan egoera gaur gaurkoz, bai ospitaletan, bai positibo kopurua, bai bilakaera zein izan daitekeen, hori da ezinbesteko tresna bat gaur arratsaldean labi politikoak erabakia hartzeko. Hori ezagutu gabe nik ezin dut aurreratu. Bien. Esta mañana se reúne el labi técnico, que es quien realiza el informe científico en relación a los datos, las predicciones que puede tener de cara al futuro. Ese informe es indispensable para que el labi político esta tarde adopte una decisión. No puedo de ninguna manera adelantar cuál va a ser la decisión que se vaya a adoptar esta tarde sin conocer el informe técnico del labi técnico de esta mañana. Pero evidentemente la preocupación existe. Txertaketaren inguruan, erresidentzia, badakigu noiz hasiko den txertaketa, erresidentzietan hasiko den edo ez, 28an agian hasiko dela entzun dugu, ez dakit horre aurreikusita daukazuen zerbait, eta zeintzuk izango diren lehentasunak? Guk, bueno, txertaketa egitea badakizute hori, osasun departamentuari dagokiola, baina gure eskumenetan noski sartzen da pertsona zaurgarrienen zaintza egoitzetan, eta noski horri dagokionez guk esan beharrekoa da lehentasuna egoitzetan egongo dela, egoiliarrek eta zaintzaileak izango dira lehentasun, eta guk dana prest daukagula txertoa iritsi bezain laster dana txertatzeko. Behar dan mailaketarekin noski, baina dana prest daukagu txertoarekin hasteko, lehenbailehen. Data ez dut ezagutzen, baina departamentuak, baiezkoa ematen du momentuan guk baliabide danak, azterketa danak, egoitzaz egoitza eginda dauzkagu txertoarekin lehenbailehen hasteko. Lehentasunak, aipatu dituzu, ze lehentasun izango dira bai? Lehentasunak, bueno, departamentuak ezartzen ditu bereak guri dagokigunez, egoiliarrak eta zaintzailea noski dira gure lehentasun nagusiak. Adinekoen egoitzetan, Bestelakoak ere badakizu artatzen ditugula, baina guretzako momentu honetan lehentasuna departamentuaz kanpo, hori osasun departamentuak, esan behar du, baina guri dagokigunez, gure baliabideei dagokienez, lehentasuna egoiliarrak adinekoen egoitzetan eta zaintzaileak. Sí. Bueno, en relación al proceso de vacunación, evidentemente, eso lo lleva el Departamento de Salud del Gobierno vasco. En relación a las competencias que tiene la Diputación Foral de Guipúzcoa, tenemos establecidas las prioridades. Evidentemente, van a ser las personas más vulnerables frente a la enfermedad, que son las personas mayores y las personas cuidadoras en las residencias. Tenemos todos los dispositivos en marcha, todos los dispositivos preparados para que en cuanto llegue podamos empezar con la vacunación en las residencias. Evidentemente con todo un proceso, porque no se puede hacer a todo el mundo al mismo tiempo, pero tenemos todo en marcha para empezar en cuanto llegue. ¿Y nos podrías comentar el protocolo de Navidades, cómo sería, qué previsiones hay en residencias, el nuevo protocolo? Vamos. Bueno, el protocolo ya se ha dado a conocer en relación a las Navidades. Saben que una persona cuando sale de una residencia luego a la vuelta tiene que hacer una cuarentena. Evidentemente en las Navidades hemos también en el protocolo hemos contemplado también las salidas seguras hacia fuera. También las visitas se han incrementado, la posibilidad de visitas se han incrementado, de manera que puedan ser dos personas las que acudan a las residencias a visitar a sus personas mayores. Por lo tanto, ahí hay una mayor flexibilidad para que también en Navidades puedan sentir ese afecto más cercano de sus familiares, pero evidentemente también con la máxima protección, porque es nuestra prioridad en este momento, seguir cuidando de las personas mayores, cuidando de su salud y cuidando de su vida. Por lo tanto, un poquito más de flexibilidad en estas fechas, pero al mismo tiempo también máximo cuidado y máxima protección por todo el esfuerzo que se ha estado realizando hasta ahora y no echemos todo por la borda en este último momento. Pero el protocolo, lo conocen y no ha habido variaciones al respecto. Bai, Ikerrek baita ere, Cadena SERetik, ¿se mantiene la previsión de vacunación el lunes en Guipúzcoa? Ez dut entzun, Aitor, se mantiene? ¿Se mantiene la previsión de vacunación el lunes en Guipúzcoa? Bien, como he comentado anteriormente, de momento, además, ayer mismo la propia consejera de Salud dijo que no sabía en qué momento iba a llegar la vacuna. Lo que sí les decimos es que las residencias están preparadas para empezar con la vacunación en cuanto llegue. Tenemos toda la... Hemos, evidentemente, hemos priorizado, hemos clasificado las residencias, tenemos todo el personal identificado para que en cuanto llegue podamos empezar. Va a ser la población prioritaria en Guipúzcoa. En cuanto llegue empezamos. Besterik ez, beraz honekin amaituko genuke. Eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela.